Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak gure saiora. Gaurkoan bi gonbidatu izango ditugu. Lehenengoa Iker Vicente aizkolaria eta bigarrena Lander aurreko etxea antimilitarista. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak, erteen luzapenak, 1.618 enpresetako 4.728 nafar enplegatu babesten dituela dio. Argazkian, Faltzes eta Funeseko itxialdiak irudikatzen ditu. Gainera, Ayusok hilari Iruña mehatxatzen duten konfinatzeko baldintzak ezarri dizkiola azpimarratzen du azal honek. Horretaz gain, Nafarroak gripearen kanpainarako 270.000 dosi dituela jakinarazten du, 2019ko kopuru bikoitza. Bestalde, Bankiako burtsako irteera zantarrak eragindako 34 akusatuen absoluzioa nabarmentzen du gaurko Notiziasek. Baita, PPren aurkako kausek zeneik babesten duen emerituari eragiten diotela ere. Gaia aldatuz, adinekoen oztopoetaz aritzen da, eta gizon bati, Erriberan, bikotekidea eraso eta bortxatzeagatik 32 urteko kartzela ezarri diotela ere jasotzen du. Bukatzeko, osasuna 13.663 bazkidetara iritsi dela aipatzen du, aurreko denboraldian izandakoen ia 180%. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak dioenez, osasun sailak hiri handiak konfinatzeko irizpide berak erabiltzea proposatzen du. Argazkiaren bidez, 11.000 bizilagunentzako itxialdia azpimarratzen du, Azkoien, Funes eta Faltzesen. Bestalde, gripearen aurkako txertoa osasun etxeetan eta aurretik ordua eskatuta baino ez dela jarriko jakinarazten du. Horretaz gain, 3 erte mota berriek krisi egoera guztiak biltzen dituztela nabarmentzen du. Eta Villafrancako zaharren egoitzan 46 positiboko agerraldia izan dela ere azpimarratzen du egunkari honek. Gainera, Nafarroako birusaren 2 uhinak aztertzen ditu. Amaitzeko, Bankiako burtsara ateratzeagatik epaitutako guztiak absolbitu dituztela jasotzen du azalean. Gararekin jarrai dezagun. Titularrak gazteluetako sexu abusuen biktima baten gurasoen adierazpenak jasotzen ditu. Argazkiaren bidez aldiz, Karabaj garaian zortzaharrak, lege arazoak eta gerra lainoa nahasten direla azpimarratzen du. Horretaz gain, Juntsek eta ERCek Aragonesek lehendakaritza mugatua hartzea adostu dutela aipatzen du. Bestalde, Nafarroan birusari eusteko datorren asteak erabakigarriak izango direla nabarmentzen du. Gainera, lakoak lehendik dauden partidak bildu eta plan gisa saltzen dituela adierazten du Garak. Eta azkenik, sareren ekimenaz eta izan bidea dinamikaren barne 650 euskal mendi igoko direla jasotzen du gaurko azalean. Berria ikusiko dugu orain. Titularra, mundu osoan COVID-19ak jota 1 milioi lagun baino gehiago hil direla da. Argazkian, politikaren ordezkari gazteak ageri dira. Horretaz gain, Berterrek 2018tik Zaldibarko zabortegiaren egonkortasun arazoen berri zuela azpimarratzen du. Gainera, Espainiako patronalak ere erteak urtarrilaren 31 arte luzatzea onartu duela aipatzen du. Honekin lotuta, Jaurlaritzak berpiztu programan lehentasuna enplegua berreskuratzeari eman diola jakinarazten du. Bestalde, Gestanpek Zamudion 230 langile kaleratu nahi dituela ere jasotzen du berriak azalean. Gaia aldatuz, Torrak negoziazioetan amnistiari buruz hitz egiteko eskatu duela nabarmentzen du. Kulturan, plateruenak ateak itxiko dituela jakinarazten du. Kiroletan aldiz, Bidasoa Europako ligatik kanpo geratu dela dio, eta Realak etxean irabazi ezin da segitzen duela. Amaitzeko, Asier Agirrerentzat Unai Lasoren ordezkoa izatea ez dela gustuko egoera ere aipatzen du.
Euskal Herria irratiarekin amaituko dugu. Albiste nagusia Tenasako langileek protesta Beasaingo KAF enpresara eraman dutela da. Horretaz gain, Iruñea itxialdi mehatxupean dagoela aipatzen du. Eta azkenik, Lesakako laminaziones lantegira amiantoak eragindako heriotzengatik lehen kalte ordaina iritsi dela nabarmentzen du. Joan gaitezen udalerrietako albisteak ikustera. Galarko zendean, txor-txor humorezko monologoa egongo da Xabier Artiedaren eskutik larunbat honetan Espartzako kontzejuan arratsaldeko 7:30. Ikuskizuna helduei zuzenduta egongo da eta euskaraldia dela eta egingo da. Eguesigarren adimen emozionaleko tresnak eguneroko bizitzarako tailerra eskainiko dute urriaren 21 eta 28an 5 eta 4 7 laurden gutxira. Bizitzako egoera ezberdinetara egokitzeko trebetasunak eskuratuko dira tailer honetan, dinamika eta ariketa teoriko-praktikoen bidez. Izena emateko fazera deitu behar da irailaren 14tik urriaren 16 bitarte. Gainera, familia atsedenaldia ezagutzen hitzaldi irekia ere izanen da urriaren 19an 5etatik 6:30 fazen. Familia aisialdirako zerbitzua ezagutzeko hitzaldia izango da. Erabilera mota ezberdinak, ekintzak, lantaldea, COVID-19 aurre egiteko gune eta kudeaketa bereziak, eta bar. Iruñearekin bukatuko dugu. Iruñeko udalak eta ETAren biktimen Nafarroako elkarteak, Anbitek, lankidetza hitzarmen bat sinatu dute. Horren bitartez, konpromisoa hartzen dute xaflak paratzeko talde terroristak Iruñean egindako atentatuen lekuetan. Hitzarmenaren bidez, udalak konpromisoa hartzen du baimena emateko ETAren biktimen Nafarroako elkarteari xaflak instala ditzan talde terroristak Iruñean egindako atentatuen lekuetan eta horretarako jabari publikoa erabiltzeko behar den lizentzia emanen dio. Udalak bere baliabideak erabiliko ditu xaflak paratzeko eta mantentzeko. Udalak eta Anbitek gainera jarraipen batzorde bat eratuko dute hitzarmenaren puntu guztiak betetzen direla bermatzeko. Eta gai aldatuz, Iruñeko udaltzaingoak bere eguna ospatzeko ekitaldia atzeratu eta esker oneko mezu bat bidali die COVID-19aren kontrako borrokan laguntzen ari diren guztiei. Udalak argitaratutako bideo batek herritarren laguntza eskertu eta gizalegezko portaeren sorta bat laburbiltzen du. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Ah, Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zein proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laster izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai.
Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Gainera, gaur Nafarroako Parlamentuan izan gara errefuxiatuen egoerari buruz eta honen inguruko politikei buruz galdezka. Bueno, nik uste dut orain aldatu behar da erabat eta esan dezakegu momentu honetan ez dugu politika honik, zentzu honetan. Zein izan beharko da helburua? Nik uste helburua izan behar da errefuxiatuen giza eskubideak bermatzea. Eta orain ikusten ari garena da, eskubide horiek ez direla bermatzen ari. Kezkagarria azken bola honetan gertatzen ari dena, ez dira neurriak malgutzen kontrakoa esango nuke ez, neurriak gogortzen ari dira, eta momentu honetan Europaren erantzuna izaten ari da oso penagarria eta nik uste oso kritikoak izan behar gara, autokritika egin beharko dugu bereziki Moiran gertatu denaren inguruan eta hor kanpamentuetan gertatzen ari dena. Irudiak oso gogorrak izaten ari dira, eta guk badugu ardura bat, eta bada erantzutea, eta momentu honetan ez gara erantzuten ari. Dakizuen bezala, guk hemen Nafarroan badugu departamentu bat, sortu berria, legealdi honetan sortutakoa, eta badago kriston lana honetan eta erronkak oso handiak, baina egia esan da ikusten ari garena da ez dela ezer egiten ari. Nik uste Nafarroko gobernuak badu zer egina, badu ardura eta badakigu, egia da, eskumen gutxi ditugula, hori genekien hasieratik, eta orduan hori da Nafarroko gobernua etengabe erabiltzen ari den aitzakia. Eskumen gutxi dugulako hemen Nafarroan, eta nik galdera bat egin nahi dut. Zer eginen dugun eskumen horiek ez, rekuperatzeko edo lortzeko? Batzutan geratzen da diskurtso soil baten, baina ez dugu erakusten benetako borondatea dagonik hau aldatzeko edo aurrepausoak emateko. Konpromisoa, aipatutakoa, nik uste dut geratzen dela diskurtso baten, baina ekintzetara ez da pasatzen ari, ez? Nik uste dut Bildun oso kritikoak agertzen ari gara kontu honekin, badaude gauzak egiteko, bai Nafarroan eta bai Europan eta bai estatu mailan, eta hemen, hemen gobernuan daudenak Madrilen daude, esate baterako Podemos eta PSOE. Eta bai, esaten dute giza eskubideak defendatu behar ditugula, eta egia da, baina gero ikusten ari garena da, ez direla neurriak implementatzen ari, giza eskubide horiek bermatu ahal izateko. Horren arira nik uste dut aipatu behar da atzo kongresuan gertatutakoa, ez? Guk defendatu izan dugu erregularizazioa, hemen ere eskatu dugu, hemen Nafarroan esaten dugu pertsona guztien eskubideak defendatu behar ditugula, bai Nafarroan, bai Madrilen, eta hortarako erregularizazioa bai ala bai bermatu beharko genukela. Atzo planteamendu bat eraman zen kongresura, eta hor ikusi genuen soek atzera bota zuela, eta ez da aurrera eramango proposamena. Eta nik honetan bai gogoratu nahi dut Txibiteren diskurtsoa, eta berak, eta are gehiago une honetan,
esaten zuen, pertsona guztien eskubideak errespetatu behar zirela, ez zela inor atzean geratu behar, eta hortarako berak erakusten zuen konpromisoa eskubide hauek berma daitezela. Baina gero, atzo ikusi genuen bezala, eskubide horiek bermatu ahal izateko erregularizazioa ezinbestekoa da, eta beraiek oztopatu dute. Eta ni horrekin oso kritikoa izan nahi dut, iruditzen zaidalako modu horretan ezin dugula aurreratu, eta gogoraztea EH Bildu berriro erregulazioaren alde dagoela, pertsona guztien eskubideak defendatu behar ditugula, eta hemen dauden pertsona guztien eskubideak bermatzeko neurriak implementatu behar dira, eta horretan lan egingo dugu. Gaur egun errefuxiatuen egoera oso kaskarra da, oso penagarria. Guk Europa eta Europako instituzioak askotan eduki ditugu erreferentzia gisa, onartu behar dugu. Baloren munduan, justizia arloan, hor Estrasburgoko epaitegiarekin, bultzatu diren neurri askorekin, adibidez hor dago New Green Deal edo Next Generation Europe izeneko ekimenak, guztiz interesgarriak eta abanguardistak iruditzen zaizkigunak, baina gai honetan onartu behar dugu eta esan behar dugu zen ez gaudela batere ados Europako instituzioak jarraitzen ari diren bidearekin. Duela ja urte gehiegi errefuxiatuak uzten ari direlako haien kasa eta ia inolako errekurtsori gabe, baliabideri gabe alduten moduan aurrera jarraitzeko. Eta egoera penagarri batean bizitzen ari dira, ia duela urte desente. Siria eta Libiako gerren ondorioz milioika pertsona geratu dira, geratu diren moduan, deus gabe, eta Europatik ez gara ia batere laguntzen ari, ez behintzat instituzio bezala. Dena nik ez nuke bakarri behiratuko Europako instituzioetara, nik uste estatuek ere ardura handia daukatela, duela urte batzuk Europako batzordeak proposamen bat egin zuen, kuota batzuk ezarri nahi izan zizkien estatuei, eta estatu gehienak ez ziren prest agertu kuota horiekin betetzeko. Batzuk batzuk hasieratik erakutsi zuten jarrera positibo bat eta jarrera, elkartasun jarrera bat, hor dago adibidez Alemaniako kasua, baina beste batzuk oso modu kaskarrean erantzun zuten. Hor dago Espainiar estatuaren erantzuna. Espainiak 15.000 errefuxiatu inguru jaso behar zituen, eta ez zen gai jasotzeko 3.000 ere. Orduan, horrek erakusten du ze jarrera penagarriarekin erantzun zaion krisi honi. Baina aldi berean hori ezin dugu ahaztu, estatu askok ez dutela erantzuna izan, eta ardura Europako instituzioetara pasatzea oso erosoa izan dela haientzat, eta hori ere salatu behar da. Nire ustez guk ahal dugun moduan, gure baliabideak zeintzuk diren kontuan hartuta, erantzun behar dugu modu positibo batean eta besoak zabalik erakutsiz. Eta esan behar dut, aurreko legealdian eta legealdi honetan, krisi larri hauek gertatu direnean, Nafarroako instituzioek, ez bakarrik Nafarroako gobernuak, baita udalerri askok ere, eta noski, baita gizarte zibilak ere, erantzun, nire ustez, erantzun nuna eman dute. Aurreko legealditik, eta orain berdina gertatu da, baliabideak baliabideak eskaini zaizkio bai Espainiar estatuari, bai Europako instituzioei ere eskaini zaizkie baliabideak. Nafarroak esan du prest gaudela onartzeko, gurean, ekartzeko laguntza behar duten pertsona horiek. Noski, guk ezin ditugu ez pertsona guztiak, ez portzentai oso altu bat ekarri, baina gure prest gaude eta gurutze gorriarekin, sinatutako
akordio baten bitartez, eta hainbat ekimen ezberdinen bitartez, erakutsi dugu prest geundela dozenaka pertsona batzuk ekartzeko, fundamentuz ekartzeko. Emanez etxe bizitza, emanez oinarrizko baliabideak, emanez aurrei hezkuntza duin eta on bat jasotzeko eskubidea eta aukerak. Eta alde horretatik nik uste dut egoten ari garela egon behar dugun lekuan. Egia da, zenbat pertsona eta zeintzuk eta etorriko diren, erabakitzen duena gu ez garela. Eskuduntza hori Espainiako gobernuak dauka, eta orduan, Espainiako gobernuak erabakitzen du zonalde bakoitzera zenbat pertsona joango diren eta zeintzuk izanen diren. Baina nik uste dut, ari garela erantzuten egoerak eskatzen duen moduan. Orokorrean argi dago ez garela erantzuten erantzun beharko genuken moduan. Argi dago hor daudelako pertsona horiek, errefuxiatu horiek, lo eginez egoera tamalgarri batean eta oinarrizko baliabideak eta eduki gabe. Orduan argi dago ez garela erantzuten ari eta hau guztiz lotsagarria da. Zer egin beharko genuke? Bateko erantzunak dira, lehen aipatu dudan moduan, jasotzea pertsona horiek, ematea behar dituzten baliabideak, eta horretan instituzioak eta gizarte zibila inplikatuta egon behar gara. Pasaden asteburuan adibidez, Zaporeakek bultzatutako jan eta bilketa, bilketa jende desentek parte hartu zuen eta lortu zituzten, bilatzen zituzten emaitzak, baina ez da nahikoa. Argi dago krisi larri hauek gertatzen direla, ez direla, argi dago gertaera hauek ez direla gertatzen besterik gabe haien herrialdetan gareziak dituztelako, baizik eta egoera latz horiek nolabait datozelako askotan kanpotik bultzatuak. Gerra bat ez da sortzen askotan besterik gabe bi talde hasten direlako tiroka, baizik eta interes politiko eta estrategiko asko delako tartean, eta hor zeresan handia daukagu mendebaldeko potentziok. Eta gero, argi dago lan egin behar dugula mundu mailan, amaitzeko herrialde askotan dauden desoreka erraldoi horiekin. Ezin da onartu Afrikako, Asiako herrialde askotan dauden desberdintasunak, onartezina da eta honekin amaitu behar dugu. Horretarako, mundu mailan harreman justuagoak eduki behar ditugu, ari gara haien lehen gaiak hartzen, inolako merezi duten presioa ordaindu gabe, ari garelako oraindik neokolonialismo batean gure multinazional askoren eskutik, eta horrekin guztiarekin amaitzen ez badugu, jarraituko dute egoten errefuxiatuak eta baita migranteak orokorrean, ez? Eta nik uste ara joan behar dugula, oinarrira joan behar dugula, eta sustraitik kentzen ez baldin baitugu arazo guzti hauek, jarraituko dugu neurri batean edo bestean arazo handi hau edukitzen. Europaz egon gara orain arte, eta aipatu nahi dut ekimen garrantzitsu bat, ekimen interesgarri bat, eta da Next Generation Europe izeneko ekimena edo plana. Europako batzordeak 7.050 milioi euro dedikatuko dizkio plan honi. Plan honen helburua ez da COVID-19 utzi dituen galera ekonomikoak edo gehiegizko gainkosteak konpontzea, baizik eta eredu produktibo berri baten alde egitea. Eta guk uste dugu hor aukera handiak ditugula, oso garrantzitsua dela proiektu zehatz on batzuk aurkeztea, eta gure eredu produktiboa aldatzen hastea edo jarraitzea. Egia da, ekonomia zirkularraren eskutik duela urte batzuk ja Nafarroan ari garela
hori aldatzen saiatzen, baina oraindik asko falta zaigu lortzeko CO2 adibidez murriztea behar den bezala, lortzeko beste orientazio bat ematea gure politika ekonomikoei, eta guk uste dugu Next Generation Europe izeneko plan hau oso garrantzitsua izanen dela bide honetan. Horretarako alderdi guztiok, eta ez bakarrik alderdi politiko guztiok, eskutik joan behar dugu, gobernuarekin batera, baita udalerriekin batera, baita ikerketa zentroekin batera, unibertsitateekin batera, guztiok elkartu behar dugu, eta, arlo berri batzuetan jo nahi den norabidean joan, transizio energetikoa bultzatu nahi da, digitalizazioa bultzatu nahi da, mugikortasun berdea bultzatu nahi da, lurralde kohesioa ere bultzatzeko oso garrantzitsua izango den plan hau nire ustez bultzatu behar dugu, eta horregatik ahalik eta proiektu zehatzen eta politen aurkeztu behar ditugu. Jarrai dezagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikusten. Gaur, giro egonkorraz gozatzeko azken eguna izango dugu aste honetan. Giro eguzkitsua espero dugu lurralde osoan, baina baliteke barnealdeko hainbat txokotan lainoa iraunkor samarra izatea. Temperaturak gora egingo du eta beroenak 20 eta 25 gradu artean ibiliko dira. Balio altuenak barnealdean neurtuko dira. Arratsaldean ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da eta hodei batzuk sar daitezke ipar partean. Bihar, ostegunean, lehen aldaketak ikusten hasiko gara, eta fronte batek euria ekarriko digu. Euria goizean eta eguerdi inguruan egingo du gehien bat, eta Kantauri isurialdean bereziki. Hegoaldean ia ez dugu euririk espero. Arratsaldeak aurrera egina ahala atertuz joango da. Ipar-mendebaldeko haize bizia ibiliko da, eta temperatura maksimoak jaitsiko dira, barnealdean nabarmen. Minimoak aldiz igo egingo dira. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek.
Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Goazen orain gaurko efemeridekin. 1924ko irailaren 30ean Truman Capote estatubatuar idazlea jaio zen. Gainera, irailaren 30ean ere, baina 1955ean James Dean aktore mitikoa hil zen auto-istripu batean. Horretaz gain, 6 urte beranduago 1961ean Kike Amonarriz soziolinguistika, humorista eta telebista aurkezle gipuzkoarra jaio zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez, 1964ean Monica Bellucci italiar aktorea jaio zen. Orain Iker Vicente dugu hemen platoan gurekin, bera aizkolaria da. Kaixo, Iker? Kaixo. Zer moduz? Oso ongi. Zani da gertatzen aizkora munduan azken boladan? Bueno, pixka bat azkeneko urteotan heldu zena hoia, antxe momentu honetan lertu da edo, eta momentu honetan aizkora mundu kaos bat da, baina espero hemendik aurrea denbora hobek etortzea eta lehen digin eukena hobetzea. Eta ze arazo zenituzten, ze kolektibo bat zaretez, federazioarekin orain batean ateratzeko? Ni ja lehenengo mailara jo nintzenen garai hartan lehenengo mailan zudenak borroka nahi ziren berrikuntza batzukin eta gauz batzukin, eta ni orduan beraiekin esartu nintzen, eta azkeneko 5 urteotan izan da beti federazioakin tirabira bat, gugu nahi genuen berrikuntzak izatea gure kirolen, bestetan bezala. Federazioak ez dauke sare sozialik, zun publizitate egiten txapelketatako, web orri balde bat zeuken, baina oso zaharkitu azkeneko publikazioa ez dakit noiz egingo zuen, aspaldi. Eta azkenen gauza asko eskatzen genitun alde hortatik eta ez zizkien ematen, eta azkenen erabakiu gure aldetik tiatzea. Eta ze ondorio ditu hori adibidez web orriarenak eta sare sozialenak? Agian ez, norbaitek pentsatu dezaket tontakeria bat dela? Ez, baina kazetariok eta askotan galdetu dio, txapelketa baten ondoren non begiratu emaitzak eta hola ez, eta ez dago ikusteik inon. Azkenen gara jaten da, zuk hartu denborak eta hori, ez dago ikusteik. Eta zaletuketare gustatzen zaio jakitea, gustatzen zaio ikustea, eta azkenen hori dena oso zaharkitu dago, eta gaur egun nik uste aldakuntza bat behar duela, baina ja. Eta bildu zarete, federazioarekin saiatu zarete nolabait akordioren batera iristen? Bai, azkeneko 5 urteotan, nila lehenengo finala jokatu nunetik, hor hasi ginen beraiekin gauzak eskatzen, pantaila bat nahi ginen finaletan, presentazio txukun bat, aurreko egunetan, publizitate pixko ematea eta hola. Eta gauzen bat pantailan lortu ginen, baina etzen beraieke ikusten zen ez zuela gogo askoik bezala, eta hola, eta aurten izan da urtea erabakiuna gure aldetik tiatzea, bestela hiltzea dielako. Azkenan pandemiaren egoerak ez, pixka bat bultzatu zaituzte honetara? Bai, esan pandemiangatik ekainen esan zioen etzela txapelketaik egongo, urte guzin, eta nik uste oraindik urte erdi falta zen, erabaki hori hartzeko, nik uste pixko bat prezipitatu izan duzela. Eta gero, gu gure kontu antolatzea erabaki ginunen, nahiko antolatuta gineukenen beraieko hartu ziren zerbait antolatzen nahi ginela. Eta orduan, beraiek antolatu zuen berri txapelketa, guztiontaz prentsatik enteratzen ginen, ze beraiek ez ziren zer esaten, eta azkenen beraiek mehatxu batzuketare intzezkioen, ez baginen beraien joaten 12 aizkolario bigarren maila jetxiko zioela, eta hola, eta azkenen erabaki guzti hortatik ateatzea eta gure kontu tietzea. Eta orduan zuek, ezakit, elkarte edo talderen bat osatu duzu, baduzue izena dela? Hortan nahi gain justo dena pilatzen nahi zaiu, txapelketan fetxa jarrita daude,
eta lehenengo gauze hori inberra dauku, gaina hori nahi du aldaketa pixka bat ematea, eta ez dago erresa denborare aurrera doa eta dena pilatzen nahi zaiu, eta hori elkarteena eta hori egin behar hau, baina hortan nahi ga. Eta nortzuk osatzen duzu taldea? Oain gaude lehenengo mailako 12 aizkolariok, eta bigarren mailako 8 aizkolarik hartu dute erabakia federazioekin ere ez joateko eta gure bidea jarraitzekoa, eta orain beraiek ere elkarteen hartuko du. Eta noizko antolatu dituzu txapelketak? Hain eliminatoria da urrin bukaeran, zestoan, azkeneko igandea uste dela, iganden. Hoi da, bai. Eta gero finala izango da hemen Nafarroarenan azaroan azkeneko asteburune bai. Larun bat hau igandea bain di hartzeko dauko. Eta ze desberdintasun izango ditu, orain arte ezagutu ditugun txapelketen gandien? Saiatuko ga, bistosogoa izaten, presentazio txukun batin, foko batzuk eta ere jarriko txu, eta aizkoan aitzeko momentue berdine izango da, berdine mantenduko, azkenen, hori da, haingo zaleek, hoxe gustatzen zaio, ez? Eta saiatuko ga jendea hartzen, aurreko gauzekin eta ondorengoekin enboltorioa esango litzekena, ez? Saiatuko ga gauzek alik eta txukunen iten, eta ber zenbateaino ailatzen gan aurten ez da errisa izango kriston espektakuloa montatzea igual denboaia gainen daukulako. Eta egoera ere, ez? Hoi da eta egoera, baina aurrea behide gero eta gehiago betzen saiatuko ga eta ber. Eta adibidez, ezakit publizitatea eta epaileak eta guzti honekin gertatuko da, suposatzen dut hori ere federazioaren barne ez, joango zen zerbait? Bai, epaileek horraiga tirabira batzutan, esan zuen ez zizkibela utziko bezala, baina hain usteet obligatuta daudela duztea eta hola, hasi que epaileen kontue nik uste oain soluzionatuko gula, eta gero babeslek eta hori, gure kontu aiga dena egiten eta gure kontu batzukin aiga harremanetan jartzen eta nik uste gu lortuko jula. Eta ez da, ez dizue pena pixka bat ematen ez, banatzea aizkoraren munduan? Bai, azkenen pena da ez, egoera honta iristea da pena ikaundina nik uste, azkenen nolako mundu txiki baten hola ibiltzea, nik uste pena hundie dela, baina beste alde batetik, inoiz baino ilusio gehiokin gaude ez, azkenen, ikuste gure kirola oaintia dezakela aurrea, 12 gazte gaude gogo askokin, eta denan arten gure kirola aurrea teatzen. Eta ez zaizu agian pixka eta arriskutsua ere iruditzen gaizki, ezin da gaizki atera alagian? Bai, oso gaizki atera diteke eta ongire bai ez, baina lehen baino okerrago ez dut uste ginenik, ja lehen lehengo egoera bueltatzeko denboa egongo da, eta saiatu behar hobetzen ez. Eta honek ze egoeratan uzten du federazioa? Federazioa ez dakit nondi teatuko duen, ez? Hor galditu die 3. mailako aizkolarik eta 2. mailako aizkolari batzuk, eta ez dakit nola ingo duen lehenengo maila 2. osatzeko eta, baina hori beak ikusi beharko du eta hor gu ez gazartuko. Baina, justu ez, orain ere, aizkoraz gain pilotariak ere badabiltza hor ez da baidan, zergatik ari dira bapatean ez, aurten ateratzen kontu hauek? Bai, nik uste izan litekela gauden egoeran gatik ez, azkenen izaten die gauze lehendik heldu dienak, baina aurtengo egoerakin lertzen dienak ez, azkenen mundu guztintza da urte txarra eta nik uste horrengatik aiko dela dena bain gertatzen ez, justo kasualidadea da pietakin berdine pasatzen nahi dela, diferente da beraiek enpresa baten parte dielako, baina azkenen antzekotasun desiente dauke bai. Eta ez duk aipatu duzu ez, zuek hor zabiltzatela ere elkarte bat osatzeko eta ere, pentsatua duzu ze antolakuntza izango duen adibidez? Behitzen nahi zer izango den nobena, elkarte bat, soziedade bat, edo klub bat, horra iga, pixkat behitzen bakoitzetan, ze bentaja edo dauden, eta horren arabera, erabakiko bat beste aukeratu bai. Eta zuek elkartuta zaudete ez, suposatzen du? Bai, hori da gainean ikuste klabea ez, 12 aizkolariok oso batuta gaude, azkenen bakoitze, bakoitze bere iritzik eta dauzke, baina denak dauku asmo berdine ez, denak
nahi du kirolau pixkat aurrea joatea, pixkat aldatu eta horrek batu egiten gaitu. Orduan, helburua da pixkat aizkoraren mundua eta txapelketak modernizatzea, horrela esan daiteke? Bai, azkenen jende gazteare erakargarri, ez? Azkenen, jende gaztea ez bada etortzen, mundu hau bukatzen joango da, ez? Eta behintzat, saiatu, ez? Azkenen, aizkora, opinio diferentek egongo die, baina kirol bezala jendek desente apreziatzen du, eta hori pixko bat saiatu behar esplotatzen edo. Azken urteetan somatu duzue gazte gutxi biltzen zela inguruan? Azkeneko urteotan sumatu du, txapelketatan eta txapelketa garrantzitsu eta jende desente etortzen dela, jendek badula gogo hoi, baina beste alde batetik ez dauke informazio, jende ez da iristen informazio ze txapelketa da orain, igual txapelketai bazu eta jode justo daukezu asteburu hortan igual urteko txapelketai garrantzitsuna eta azkenen informazio falta eta gauzoik orduan, hori izan da eta saiatuta kirola erakargarri izaten berlortegun jende gaztea ere erakartzea. Orduan, esperan zaudete ez? Pixka batea gertatuko den orain urriaren 25ean? Hoi da, horre ikusiko pixka bat izango da aurreneko esperimentue eta esan bezala, gu saiatuko galik eta hobekina antolatzen eta bakiu segura aurreneko aldi izan da akatsak izango txula, fijo, baina aurrea behide gero eta gehiago betzen goazen eta hobeki ateatzen den. Adibidez, zuen ikusleek edo jarraitzaileek ze iritzi izan dute erabaki honen berri jakitean? Nik uste zaletuk eta azkenen ikusten du 12 aizkolari batuta gaudela eta azkenen noiz zerbatzen gati dela, ez? Erdikengo bagine baten alde eta beste alde edo horre du desortuko lieken ikuste, baina ikusita nola gauden dena batuta eta nola tratatu izan gatxun federazioa, nik uste zaletu guzti egoerekin dagoela eta horrekin gu lasai gaude. Orduan orain nolabait zuen bide berria hasten da? Hoi da, bide berri bat hasteko puntun gaude bain eta ongi dien, gu saiatuko alik eta hobekin gauz egiten. Esan duten bezala, seguro faioak izango txula eta inor gaina ez da jakin da jaiotzen ez, baina saiatuko alik eta hobekin gauz egiten eta aurrea. Orduan, orain zuen berri izango dugu ez, datozen egunetan eta hilabetetan suposatzen dute. Jende iristeko gauzoi lortzeun eta behintzat jendeek informazio izatea ez. Ze hori da ere ez, arrazoiotako bat eta helburutako bat. Bai, hori da, azkenen, gaude mundu bat hor, pixkat ahaztuta ozarkituta dagoena bezala ez, eta ez dago ezeatik hola izan, ze azkenen 12 aizkolari gazte gaude, beste ozin kirolari bezala, beste eliteko kirolari bezala entrenatzeuna eta eguneroko hola dena, eta horrekin ber jende ire iristeko suertea dugun. Jendeak zer espero dizake txapelketa, zuk antolatzen duzuen txapelketa honetaz? Ez dakit ez, esan duten bezala gu saiatuko espektakularrago eta izaten, aizkoan aitzeko momentue hoi berdina izango da, azkenen hoi delako betikoa eta hoi mantendu nahi du, hoi gustatzen zaigu gurire, baina aurreko presentazioak, aurreneko gauzek eta ondorengoak saiatuko adornatzen eta pixkat hoi espero behar due. Jendeari gustatzen zaio, ne? Gu saiatuko Ezakit, bukatzeko hori mezuren bat bidaltzea zerbait azpimarratzea gustatuko litzaizuke? Ez, 12 gaudela lanen, buru belarri, oain egoera gaina zaila izan da, gero eta gauzek zailego die, baina eozin persona baldin badaure laguntzeko prest hemen gaudela, laguntza oso ongi etorriko zaiu, eta hoxe pixkat, lortzeun pixkat hau dena aldatzea eta hobetzea. Mila esker, Iker, etortzeagatik eta ea lortzen duzuen, gu pendiente gongo gara. Bale, eskerrik asko zuei. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin.
estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Orain Lander aurreko etxea antimilitarista dugu hemen gurekin, platoan. Kaixo, Lander. Kaixo. Zer moduz? Oso ongi. Ongi bai. Duela gutxi komunikatu bat atera zenuten. Pixka bat, salatuz ez, militarren parte hartzea eta izan duten papera eta izaten ari direna pandemia honetan. Bai. Pasaden astean deitu genuen konzentrazio bat Nafar parlamentuaren aurrean. Eta bertan salatu nahi genuen gehien bat, azken bola honetan, COVID-a dela eta ekarri dituztela militarrak, rastreatze lanak edo egiteko. Eta guri iruditzen zaigu, nahiko baliabide zibila badagoela prestatuak eta ez dela beharrezkoa ekartzea kanpotik militarrak, ez? Garai baten Nafarroan desmilitarizazio fenomeno bat eman zen, insumisioarekin, eta iruditu zitzaigun penagarria orain halako joerak militarrak kaletan eta zean arakatzen eta jartzea dela militarizazio bat, gizartearen militarizazio bat, eta horregatik salatu genuen. Esan genuen horren erantzule arduraduna eta dela gobernua, Nafar gobernua, eta Nafar gobernuko burua den Maria Txibite, eta bukaeran han irakurritako komunikatua registratu genuen parlamentuan, Maria Txibiteren izenean, plazaratzeko oraindik garaiz dela, posible duela rektifikatzea eta jartzea arakatzaile zibilak edo lanen horietan, ez? Orduan hemen berez baliabideak badaude. Bai, guk esaten dugu, ez? Askotan aitzakia bezala jartzen dela diruaren asuntua, diru nahikoa ez dagoela, kontratatzeko gainera momentu honetan arazo ekonomikoa daudela, baina baita ere jende asko dago paroan, eta hor guk kontralelo bat plazaratu genuen eta dela arakatu behar direla gastu militarrak. Eta Espainia estatuan aspaldi ari gara gastatzen gutxi gora bera 20 milioi euro militarretan, gastu militarretan, bai, urtean. Eta orai, suposatzen dela gobernu progresista bat daukagula bai Nafarroan, bai estatu mailan, eta hori gutxienez gastu militarretan ez da islatu, eta mantentzen da kopuru hori gutxi gora bera gastu militarretan. Orduan, pentsatzen dugu nahiko dirua dagoela, gastu militarretatik kendu eta gastu zibiletara pasa, eta kontratatzeko hortarako prestatuak daude hainbat eta hainbat pertsona. Eta helarazi zenutenean hau parlamentura nolabaiteko erantzuna edo zerbait jaso duzu? Ez dugu erantzuni jaso eta gainera, baita ere pandemiarengatik edo topatu genuen erregistroa itxita, ez zutela presentzialki edo ez zutela atenditzen eta gero bidali genuen korreoz eta registrora, eta ez dugu erantzuni jaso. Publikoki Maria Txibitek eta baita lehendakari ordeak eta esan dute orain aldiren tresna nagusiak erabili behar direla pandemiaren aurrean. Eta guk uste dugu hortan trampa dagoela kasu honetan, pentsatzen dugulako UME eta hori bezalako organismoak, Unidad Militar de Emergencias eta holako organismoek egiten dutena da ejertzitoak duen alde iluna txuritu, ez? Eta hortarako daude eginak eta hortarako erabiltzen dira. Eta uste dugu, ez badira konturatu eta oso inozoa izango zen hori pentsatzea, Maria Txibitek eta bere gobernuak ari direla
zuritzen pixka bat militarrak, ez? Hor nire baliatzen dute pixka bat ez, haien burua garbitzeko eta propaganda ere egiteko. Bai, Unidad Militar de Emergencia dauka sekulako oihartzuna eta egiten dituen, askotan zu forestaletan eta egiten duen lana eta komunikabideetan ematen du beraiek bakarrik egon direla lanean eta askotan bere operatibidadea dela eta berandu ailegatzen dira, ez dute enbesteko lanik egiten, baina beti ematen du, badago lehentasun bat komunikabideetan eta da plazaratu horiek daudela beti hor lanean eta bar. Eta azkenean errealidadea gure ikuspuntutik da, UME, Unidad Militar de Emergencia horretan, daudela 4.500 pertsona emergentzitarako, eta estatuan aldiz ez da 20.000 suhiltzailetara ailegatzen, ez? Kopurua ez da 20.000 suhiltzailetara ailegatzen. Orduan, iruditzen zaigu, azkenean baliabideen xahutze badela, ez? Azkenean Unidad Militar de Emergenciasek sakonean daukan funtzioa dela ejertzitoa zuritzea, ez? Eta askotan galdetzen dugu zertako emergentzietara dedikatzen den batek ikasi behar du arma bat erabiltzen eta bar, ez? Orduan, azkenean gure ustez militarismoak dituen espresioen artean Unidad Militar de Emergencia ez da aurpegitako bat. Gainera, justo hauek ez, konfinatuta ginenean Iruñean ibili ziren desinfektatzen eta bar, eta herritarrek nahiko aurpegia eman zuten ere, ez? Bai, ona pandemiaren hasieran eta konfinamenduaren hasieran berehala ere ekarri zuten umea, eta bai ibili ziren hainbat zarretxetan eta hola desinfekzioak egiten, eta, ongi etorria da lan hori, baina bestelako langile taldek ere desinfektatzen ibili ziren, ez? Eta guk uste dugu, militarren presentzia kaleetan jartzea ere oso interesgarria iruditzen zaiela edo suertatzen zaiela beraiei, ez? Eta hortaz aparte, umea ekartzeaz aparte ere, ejertzito marroia nolabait esateagatik, ekarri zuten konfinamenduan bitartean, eta kaleetan halako parada militar bat, desfile militar bat egin zuten hemen Iruñan eta Nafarroako beste hainbat hiri eta herrietan, eta inongo logikari gabe, ez dugu ikusten zertara etorri ziren, ez baldin bada erakustera hemen zeinek daukan agintea edo, eta gainera nik uste halako momento larri baten, non jendea bere etxetan dagoen, non beldurra eta ikara zabaltzen diren, ez? Militarrek ikara gehiago sortzen dutela, ez? Eta azkenean, pandemian eman zen egoera edo, ez dakit, distopia batena edo izan zen, ez? Kalean militarrez josita, jende guztiak etxeetan, eta oso ulergaitz den egoera bat, ez? Hori ere aipatzen duzu, ez? Erabili izan dela asko, gerraren inguruko hiztegi bat eta espresioa. Hori da, bai, hori ere, ez? Madriletik sortu zuten komite tekniko bat, komite tekniko horretan uniformatu pila bat zeuden, eta hor, ematen zen mezua erabat zen, etxaiaren kontra, jo behar dugula, COVID-a gure etxaia da, irabazi behar dugu gerra hau, denon artean irabaziko dugu, halako mezuak, ez? Eta, azkenean hemen arazo sanitario bat dago, ez? Eta teknikoak, nik uste dut, ez direla uniformatuak, hemen teknikoak dira sanitarioak, ez? Orduan, halako mezuek bestelako baloreak sustatzeko jendearen artean direla, ez? Ez, pandemia bati aurre egiteko. Eta pandemia bati aurre egitea bombekin edo armekin, ez du inongo zentzurik, ez?
Eta orain, arakatzaile bezala etorri dira, ala etorriko dira? Badaude ja, bai, arakatze lanetan, bai, badaude bere logistika zentroetan, nik uste refenan badaudela, gero ere PCR-en analiziak egiten diren tokietan ere halako ez dakit gordetze lanak edo ez dakit nola esan egiten dituztela, baina badaude ja hemendik gure artean. Orduan zuen eskaerak, behintzat kasu honetan? Bai, gure eskaera argi eta garbi da gobernuak rektifikatu dadila edo dezala, ez? Eta ukatu ditzala halako laguntzak eta bilatu ditzala beste nonbaiten, ez? Badagoela jendea prest, badagoela jendea paroan, eta badagoela jendea prestatua dagoena eta egingo lukena lan hori, ez? Eta esan duguna, dirua badakigun nondik atera, 20.000 milioi urtero gastatzen direla eta nahiko diru dela hortako, ez? Orduan, orain horrela etorkizunera begira, uste duzu joera hau geroz eta gehiago handituko dela militarren erabilera? Bai, saiatuko dira eta horregatik gustatuko litzaiguke zabaltzea guk bidaltzen dugun mezua gizartean, ez? Madrilen adibidez, orain, itun bat egin dutela estatua eta Madrilgo gobernuaren artean, eta azkenean hemen konsensua da militarrak kalera ateratzea. Hortan ados jarri dira berehala eta hori da konsensua, ez? Orduan, nik uste dagoela azkenean bi plano agintariena eta beste plano bat gizartearena, eta ez datoz bat, ez? Pandemiaren aurrean hartu behar dira neurriak, egin behar dira analizi goiztiarrak, egin behar da prebentzioa, egin behar dira 1000 kontu, baina militarrak kalean jartzea, guretzako beste helburu bat dauka, ez? Orduan, zuen ustez, Nafarroako gizartea antimilitarista da? Bai, dudik gabe, nik uste gauzak nolabait esan ditudan bezala, jendeak nagusiki edo bat, pentsatzen ditula, bai. Nire ustez bai. Eta nire ustez demostratu zen insumisioaren fenomenoarekin. Eta, karo, aktibatzea ez da erresa, eta bar, baina nik ustez sakonean jende gehienak ala pentsatzen dula, bai. Orduan egin daiteke, ez? Pixkate elkartu eta salaketa hau denen artean egin. Bai, nik... Gustatuko da, ez? Nire txekitasunetik gustatuko litzaidake, jendeak ekimenak egitea, talde eragile sozialek eta baita ere halako ekimenak egitea, eta, beraien defentsa, gure defentsarekin edo nolabait kontra jartzea, ez? Defensa beste kontua da, ez da beraiek planteatzen digutena. Defensa da osasuna defendatzea, defensa da gure arteko elkar laguntza bultzatzea, indartzea eta bar, ez? Hori da defensa eta ez beraiena. Eta egin zen duten mobilizazio honetan nahiko eragile desberdinez elkartu zineten ordezkariak esan nahi? Bai, hainbat sindikatu eta gero baita ere osasun gintzan dabilen plataforma handi bat, eta baita ere ONG-en plataforma handi bat ere, eta oso pozik gelditu ginen, gainera deialdia egin genulako denbora gutxirekin, eta ikusten zen apuntatzeko ze grina zeukaten talde eragile sozialak. Orduan hori seinale hona da, ez? Bai. Talde desberdinak? Bai, eta nolabait arakatzaile militarrak sartu dituztela gure artean eta eragile horiek ze gogoa zeukaten esateko ezetz. Ez dugula nahi eta gure arlo zibila edo indartu behar dugula, ez? Orduan jarraituko duzu pixkat arlo horretan lanean? Bai, saiatuko gara gure artean ekimen gehiago egiten eta hau, nolabait gizarteratzen eta komunikabidetara ere plazaratzen eta hola ezin. Ez dakit zerbait azpimarratu nahiko zenuken edo zen mezurekin bukatu nahiko zenuken? Niri gustatu zait sortu dugun lelo hori, ez? Arakatu behar ditugu gastu militarrak. Eta hortik sortuko dizkigute hainbat ondorio oso interesgarriak.
Mila esker, Lander. Vale. Etortzeagatik eta nahi duzun erarte. Bale, eskerrik asko zuei, mila esker. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Ah, Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ez da? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Jarrai dezagun aste hontako agenda errepasatzen. Gaur izango da Exponifen barnean Flavita bananaren erakusketa bisitatzeko azken eguna, baluarten eta musutruk. Gainera, igandera arte, Nafarroako 11. komiki azoka ospatzen ari da jarduera desberdinekin. Jarduerak doainik izango dira lehenagotik online izen eman da. Horretaz gain, igandera arte ere, edizio liburu eta disko azoka ospatzen ari da Gaztelu plazan. Gaur, bestalde, antzerki aroa hasten da, eta birritan bortxatu antzezlana izanen da ikusgai arratsaldeko 8etan antzerki eskolan. Sarrerek 8 euroko prezioa izango dute. Bihar, 8etan, Atarrabiako kulturetxean, Nafarroako Orkestra Sinfonikoak kontzertua eskainiko du 5 euroren truk. Bihar ere, baina Barañaingo auditorioan, bertso jaialdia izanen da 7etan, Mintxo Astiz, Maialen Lujanbio, Aitor Mendiluze eta Erika Lagomaren eskutik. Ostiralean, Atarrabiako kulturetxean, baina arratsaldeko 6etan, Zurginaren ipuina aurrentzako antzerkia egonen da, eta sarrerek 3 euro balioko dute. Eta azkenik, ostiralean ere, Xaxardi ipuin kontaketaren 2 saio egonen dira Barañaingo udaletxeko erabilera anitzeko aretoan. Lehenengoa 5:20 gutxitan izanen da, eta bigarrena arratsaldeko 6etan. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, Nafarroako edizio liburu eta diska azokaren irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte. Kaixo, ikusten duzuen bezala, Iruñako Gazteluen parantzan gaude.
Hemen, urriaren 4 arte, Nafarroako 4. liburu edizio eta diska azoka ospatzen ari da, eta guk bueltatxo bat emango dugu guztia ikusteko. Kaixo, konta iguzu pixka bat hori, nortzaren, zedendatik zatozen eta zer esaltzen duzun hemen, ze berezitasun duen honek? Bueno, ni Xabi naiz, Katakrak liburu dendatik nator, eta, bueno, liburu azokan, aurten dela oso berezia, batez ere pandemiaren egoeragatik, eta bueno, hemen dakagu gure aurtengo aukerak eta, Eta pozik zaudete hau ospatzeagatik, posible izateagatik feria egitea? Bueno, sensazioa ez da, ongi dago gotea, eta hobe hemen egotea ez egotea baino. Baina, baka gauza bizkata garoak, ez? Alde batetik, gaude, elkarrekin liburak zatzen duten hiru sektore oso ezberdinak, liburu dendak, liburu zaharrak zatzen duten liburu dendak, eta argitaletxeak, ez? Ez da oikoena, eta, eta gero bezaldetik, pixkat pena, jendea, karo, ez elkartzeko, eman behar du buelta osoa, azokara, orduan, askotan, azokaren xarma da, sartzen zarela postu batera, gero bestera, gero atzera egiten duzu, eta, pena, ez? Pena, ezin da beste modu batean izan, baina, hori behar pixkat. Adibidez, posible da hemen liburuak ukitzen ibiltzea eta begiratzen, ala? Bai. Hor dago gela, jendeak joan emateko, eta ez dugu oztopori jartzen zentzu horretan. Jendea lasai ibili daiteke, ez? Berezitasuna izan da ibilbide bakarra dagoela. Hori da, bai, eta berez jendea ibiltzen da lasai, Kontua da, baita eguralditzak atera zaigu, hori, hola da, hemen gure lurraldenetan, eta, bai, jendeat entotzen ari da, libura begiratzen ditu, eta dena zentzu horretan normaltasunez. Eta zeintzuk dira jendeak gehien erosten dituen liburuak, zein gomendatuko zenukezuk adibidez? Zein gomendatuko nuke, hainbeste, ez dakit, guk orain atera berri dugu liburu bat, Katakrak bezala argitaletzea, Ramon Bengarai, izan zela, Osasuna futbol taldeko sortzaileetako bat, eta gero gatatzen du bere historia, bizkat, errepublika eta errepresio horren, eta gerra zibilin errepresioaren testu inguruan, ez? Ez dakit beste bat asko guztien zaiguna izan da Minan, ametsa zaizta Ibrahima Baldarena, nahiz eta izan liburu bat 2019koak agi dugu, ze uste dugu horrendikan, badokala bere zentzua, migrante baten historia, eta nola heldu zen Euskal Herriraino, adibidez. Eta baita ere aipatzeko, hurrengo astea, hemendik bi astera egongo diren topaketak Katakraken, letra heridas, etorriko direla, emakume idazle oso potenteak, eta egongo dira egunero, bi idazle eta moderatzaile bat, eta egongo da, eztabaida, eta hitz egingo da, liburuei buruz, feminismoari buruz, literaturari buruz, hainbeste gaietaz. Orduan zuei, adibidez ez, koronavirusak eta itxialdiak negatiboki eragin dizue? Bakatu?
Bai, koronavirusak eta itxialdiak eta egoera guztiak negatiboki eragin dizue. Bueno, claro, noski, bi hilabete ziztera behatuak egon gara, horiek daka impactuarekin, esan dugun errekurtsoa, esan da, alde batetik, erteak eta olako neurriak, eta gero atera dugun bazkidetza kanpaina, eta ere gonbidatzen dugula jendea bazkideak egiteko eta bazkideak egiteko proiektua sustatzeko eta bermatzeko bestela olako proiektu bizigaren gizarte kapitalistan eta oso zaila da mantentzea bakarrik, ez? Orduan begira, zuek ezagutzeko ere, hemendik pasa daitezke, ez? Gaztelu enpaleantzatik egun hauetan. Bai, noski, hemendik pasatzen da, bai gure publikoa, ez? Dena, eta ez dena, eta baita ere ezagutzen gaitu, horregatik baita ere, gu beti defendatu dugu atera behar dela feriaraz, ezin gara bakai geratu gure liburudenetan, ez? Ongi dago baita ere hemen egotea, hotza pasatzea, euriarekin egotea, eta jende berria baita ere hurbiltzea olako gauzetara. Zer ez mundu guztia, eta sartzen da liburuen batean, baina bai nik uste, hemen publikoa dela anitzagoa. Konta iguzu pixka bat hori nondik zatozen ze liburu denda dozareten eta ze liburu mota saltzen dituzuen hemen? Elkarri buru denda gara hemen komedia eskalekoak eta saltzen dugu pixka denetarik batez ere euskal gaia eta nahiko saltzen dugu euskal literatura hemengo idazleak eta. Eta garrantzitsua iruditzen zaizue feria hau ospatzea? Bai, garrantzitsua da liburuak kalera ateratzea, jendeak baita ikustea liburu dendetara joaten ez jendea, baita feria balti egiten bada ikusten ditut liburuak eta hurbiltzen da, liburuak erosten ditu eta pixka bat gehiago zabaltzen da kultura. Iruditzen zaizu ez, egoera berezi honekin jendea ausartuko dela eta animatuko dela? Ez, agian, euriarekin momentu honetan ez duen bate, baina espero dugu baietz. Eta nola animatuko zenuke jendea etortzera eta liburuak erostera? Bai, etorri gara eta egiago momentu honetan gehiagi zen da egin hori pandemiarekin eta dena. Azokan egin da eta honekin saiatuko gara pixka bat. Garrantzitsua da ez, ere liburu dendak bestea sufritu duzuen itxialdia eta gero? Kultura beti babestu behar da eta liburuak oso modu ona da kultura zabaltzeko eta jendea pixka bat denetarik pixka gehiago jakiteko eta mundua ezagutzeko eta.
Kaixo, konta iguzu pixka bat nortzaren zu eta ze liburu dendatik zatu zen. Bale, ni Martxela Abarzuza naiz, Abarzuza liburu dendakoa. Han Santo Domingo karrikan gaude, alde hemen alde zarrean. Eta, zer esan gehiago. Bai. Eta... Zer gara hemen? Bueno, pues, dakizuenez hori, aurten ospatzen dugu liburu azoka berezi bat, bueno, pues, argitaletxekin, aintzina eta aukerako liburuekin, liburu dendekin, eta hola, eta idazlekin ere bai, eta, bueno, pues, normaltasun berri honetan, pues, guk itxaropen handia dugu, azoka honekin, ez ekonomikoak aldetik bakarrik, soilik baizik zeren aurten izango da ezberdina, eta ekonomiko aldetik izango da oso basua, baino, present pizka bat aurrean egoteko jendearekin pizka bat, eta ala nola, normaltasun zehatz bat eukitzeko, ez berriro liburuekin, eta, eguraldiak gaur ez digu lagundu, eta espero dugu datorren astean ja hobetzen bada eguraldiak, Orduan somatu duzue desberdintasuna zuen liburu dendan, jende gutxiago joaten da, nola doa kontua? Baina ez gure liburu dendara, leku guztietara joaten da, jende gutxiago, aforo, mugatuaga dago, eta, nabaritzen da. Baina, guk esan nahi dugu gure, orain, iraian testu garaia da, eskol materialen garaia da, eta, ala nola defenditzen gara, eta, ez gara kejatuko dagoen egoerarekin, bai. Eta zein izango litzateke zuen helburua pixka bat feria honetan? Helburua da, hori, berriro jendearekin harremanen egoteko kalean liburuekin eta hurbiltasun hori somatzea, eta, kasu honetan gainera, azoka honetan da, elkartu gara, hori izan dugu, froga bat egin dugu, kultura batean egin dugu, eta bai instituzioekin, eta argitaletxekin, eta, mota ezberdinetako liburu dendekin, eta, gu ilusioz beteta gaude, zer gertatzen den. Eta, postuetaz eta liburuak saltzea zain, ere badaude bestelako jarduerak, ez? Aurkezpenak, liburu sinadurak, eta Bai, badire, egunero, badire liburu sinadurak, edo kitaldiren bat, edo itzaldiak, eta, eginda programan ikuste polit bat, eta jendea, foro mugatua ere bai, baina, jendea kultur munduan hurbiltzeko ere, nik uste programa hori polita dela. Eta ze ordutegi duzue hemen? Ordutegia, 10:30 ordu biak arte, eta 5:00 bederatziak arte. Eta bukatzen dugu urrengo igandean urriaren 4 bukatzen dugu. Eta bukatzeko ezakitzuk ze liburu gomendatuko zenioke, erosle edo irakurle bati? Badire zenbait liburu, ni naiz gelitzen batekin, baina, esan behar badut bat, Aitaren Etxea, Karmela Jaiorena niri gustatu zitzaidan
asko, eta badago beste bat, orain, naiz gogoratzen, argiantza Peio Lizarralderena, hori ere bai, nik uste euskeraz. Eta, bueno, gero badire, aur literaturan, badire, segun ze adinetarako ere liburuak, baino, bat esatea, zaila, ez dakit, eta, bueno, ez dakit zera, osea, gaur adibidez aurkezten da Matones, bingen ama dozena, da, soliburu, bueno, oso gomendagarria, saiakera da, memoria historikoari buruz, eta, bueno, oso lan gogorra, baino ederra egin du. Orduan mota guztietako eta gustu guztietarako liburuak. Bai, badire. Jende guztietantzako badago, bakoitza badu bere liburua eta, bueno, ziur aurkituko duela. Burbiltzen bada, ziur. Zu ere laguntzeko prestez, aurkerak eta hori. Bai, denok, denok gaude laguntzeko prest, aholko emateko eta pozi gainera. Mila esker eta ea jende animatzen den eta aurkitzen duen bakoitzak bere liburua. Hoxe, mila esker zuei.